Nor daukagu hemen? Hau, Richard da. Txori hau ezagutzen duzu? Txolarre txiki bat. Negua iritsi aurretik migratu behar dugu. Amets handiekin. Afrikara goaz! Baina arazotxo bat dago. Txolarre bat zara, Richard. Ezin duzu migratu. Ziri ederra sartu didazut, baita? Itxaron! Aztu nauzue! Olga naiz eta hon nire lagun mina, Oleg. Ados, Afrikan alnago. Erakutsiko dien nola egiten den. Txolarre batek itxasoa egan zeharkatu nahi du Afrikaraino. Afrika! Baina hori ideia eroa da erabat. Iofin, guazen! Udaberri honetan. Kiki lesprina Zer da? Altitu dei beldurra dieta! Ez du axola zer nahi duzu. Etorri, jarri nire kontra. Baizik eta zein trebea zare. Asko maite dituzu ez dala, zure zikoinak. Ba orduan, nortzaren erakutsiko diegu. Oh, Dolipak! Nire oroitzapenetan gordeko dut betiko! Richard zikoina. Atzari dut!